naiz, eta hemen Bartzelonan nago konfinautan, eta gaztetxetik dinamikakin, Zumaira sorkuntza tailertxo bat bidaliko izuet. Nire helburua pixka danok marrazkiakin jolastia, umia ginean bezala pixka astuta gure burua egitezkeun kritikak marrazkian inguruan da sorkuntzan inguruan, danak baldio, eta ondo pasatzea. Eta, hortako esplikako izuet pixkat nola da nire sorkuntza proposamen hau, eta gustatzen zaizuen. Azteko berkoiteu papel txuri bat, alkatza da boligrafoa, bakoitzak eskura dakana. Eta, nik 3 bat forma inditut, honei hasiera, honei gorputza ematen azteko. Baina, tailerra ikuste zuenean, ikusiko zuen ez diala forma hauek zertan behar, eta bakoitzak bere gustuen arabera ingogula. Gero berkoiteu papel ezberdinak, gorputzeko atalak jarriko iteu bertan, hanka, begillak, egalak, bakoitzak nahi duna. Eta gero, pare bat dado edo berdin-berdin beste potetxo batian zenbakiak jarriko iteu, papel egitotan, eta hori hasiko gehaia gure tailerra egiten. Azteko, esan bezala, forma edo, hasieran gorputzakin hasiko geha. Gorputzonei esango dugu zer jarriko dien, eta izango da txilborra, eta berzen bat txilbor jarriko izkeun. Eta baiten hasiko geha, gustatzen egunan arabera. Eta, honek bakoitzai ateatzen jungo zaio aukera ezberdinak, eta ikusiko du nola ez diteun ber figura hauek azteko, mantelian nintzaigun ardo mantxa batekin halko deun hasi gorputza eraikitzen, edo ez diteun berko guk marraztia begillak, eta revista batetik moztutako begilla jarriko izkieun, edo gukingo iteun eta gauza ezberdinei jartzen jungo gehan, eta bakoitzak bere imaginazioa soltelaga, jolastu pilo bat, eta aber ze monstruito ezberdinak ziktigun, eta sare sozialetan gaztetxia etiketa eta ikusiko ditu danok. Ondo pasa.